Kaixo, gaur ikusiko duzue Txanagorritxu antzerkia. Ni Marti naiz eta antzerki honetan historia eta kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Ane naiz eta antzerki honetan Txanagorritxu izango naiz. Kaixo, ni Uxue naiz eta antzerki honetan Amon eta Ama izango naiz. Kaixo, ni Urane naiz eta antzerki honetan Otsoa izango naiz. Egun batean Txanagorritxu eta Ama basoko etxe batean bizi ziren. Txanagorritxu, Txanagorritxu! Zer, Ama? Amonaren etxera joan behar duzu. Esnea eta goxokiak estarirako eramatea. Bale. Kontuz, Txanagorritxu, hemendik Otsoak daude. Bale. Kaixo, Txanagorritxu, nora zoaz? Amonaren etxera. Eta non dago? Baso erdian. Zemon izu egiten badugu lasterketa bat. Zuk handik eta nik handik. Bale. Eta Otsoa Amonaren etxera iritsi zen. Tok, tok, tok. Zein da? Txanagorritxu naiz, Amona. Sartu, sartu, atea irikita dago. Eta Otsoa Amona jan zuen. Tok, tok, tok. Zein da? Txanagorritxu naiz, Amona. Sartu, sartu, atea irikita dago. Amona, Amona, ze berri handiak dituzu. Zuko bete ikusteko. Amona, Amona, ze belarri handiak dituzu. Zuko bete entzuteko. Amona, Amona, ze zudurra handia daukazu. Zuko bete errentzeko. Amona, Amona, ze hau handia daukazu. Zuko bete jateko. Aiztari!